Gaur egia esan da, nahiko amurriozentrikoa geratuko zaigu, saioa ez dago batere txarto noiz hemen horrela izatea. Alde batetik izango dugu Arantzazu Sarratxaga Isla zinegotzia, Amurrioko zinegotzia, azken asteetan tokiko erakundean gertatutakoari erreparatzeko, bai esparru politikoan, zein sozialean, eta gero Joseba Llano izango dugu, Joseba bada, Aizketa ikastolako irakaslea, eta nola ez, Araba Euskara zen antolaketan sartuta dago, eta berarekin hasiko gara, ospakizun horren inguruan mintzatzeko. Eta orain, bi segundoko etenaldia, eta zuzenean Josebarekin izango dugu elkarrizketa. Zemezala mendako Joseba, ze moduz? Oso ondo. Bai, ondo. Aipatutakoa, hemen duzue Araba Euskaraz, zelan zaudete, ja azkenengo atzera kontaketan zaudete, nola zaudete? Bai, hori atzerako kontaketa bete-betean gaude, eta, urduritasun puntu horrekin, beharrezkoa dena bai, olako ekitaldietan, antolakuntza eta eskatzen duen esfortzu egiteko, azkenengo esfortzua, bani ondo gustora, posik. Eta, bueno, batzuentzat agian galdera raro izango da, baina zer da Araba Euskara? Zer dut Araba Euskara zain instituzionalizatua dagoela gure bizitza sozialean, ez? Askotan galtzen dugula, Euskararen aldeko gauzat, baina askotan galtzen dugula atzean zer dago, ez? Araba Euskaraz eta Araba Euskaraz bezala kilometroak, herri urratz eta horrelako ekimenak, horrelako jaiak sortu ziren bere garaian ikastolen aldeko jai batzuk bezala eta Euskararen alde batez ere. Nik esango nuke Euskararen alde egiten diren ekimenak badirela ikastolok antolatzen dutuna. Eta bi norabide edo bi zutabeekin batetik Euskara eta Euskararen erabilera sustatzea eta gero beste aldetik ikastolok osatzen dugun proiektua eta dauzkagun aurrera ematen ditugun proiektua sostengua emateko ekimenak edo jaiak dira. Bai. Eta hori Araba Euskaraz izango litzateke Arabako ikastolok, bai, Euskararen alde eta ikastolen eta gure proiektuaren alde antolatzen dugun jaia. Eta nola antolatzen duzu, Amurrion nolabait orain dago Amurrioko Aizketa ikastolaren gainean dago ziurrenik pisu handiena, baina ez da bakarrik zuek antolatzen duzuen gauza. Ez, Arabako ikastola guztion artean antolatzen dugu, esan bezala badoa rotazio baten bitartez, urte bakoitzean ikastola batek hartzen du lekukoa nolabait, eta lekuko horren ondorioz, antolakuntza bere herrian edo inguruko herri batean, edo ekimena nolabait fokalizatzen da ikastola horren beharretan, eta ikastola horren antolakuntzan. Orduan, guri ja egokitu zitzaigun duela pare bat urte, bagenekien Amurrion izango zela. Orduan egiten duguna bada, ikastola pisu nagusiena hartzen du, baina beste Arabako beste ikastolek ere parte hartzen dute eta laguntzen dute. Orduan egiten duguna antolatu gure kasuan Amurrion bertan eta gure ikastolaren inguruan, baina ez bakarrik ikastolarentzat, baizik eta herri osoarentzat. Hau jai irekia da, herritik herriarentzat sortua, ez? Eta filosofia horrekin mantentzen dugu Arabako herri guztietan. Antolatu den, bai Arabako Errioxan, bai Gasteizen bertan, edo bestelako, La Pueblan, ez? Zeta ateratzen horrein. Trebiñu, bai, hor dagoen ere beste ikastolan, edozein herritan antolatzen den edozein lekutan, modu ireki batean, bertako ikastolak hartzen du antolakuntza pisurik handiena, baina beste ikastolak ere hezkuntza komunitateak, gurasoak, irakasleak, ikerleek laguntzen dute. Eta modu horretan, onania llegatu. Eta, aipatu duzu ez, herri osoarentzako jai bat da, gune ezberdinak dituzue, sekolako gitaragua, talde famatuak, pailazo famatuak. Zuk zer gora aipatuko zenuke, azpimarratuko zenuke, ez dakit adinka edo zure buruan dagoena. Bueno, nik uste dute jendean musikaka kontzertuek egia da, badutela pisu espezifiko handia, jai honetan. Baina orokorrean nik esango nuke egun ona eta polita basatzeko eguna eta ekimena dela. Eta gero badaukala Euskararen alde eta Euskararen erabileraren alde, eta gaur egun ere hain beharrezkoak ditugu bai arnasgune horiek ez, Euskararentzako arnasgune bezala, beste aukera bat, familia moduan edo gazteentzako ere aukera zabala dago,
musika, euskal kultura edo horrelako ekimenen inguruan, ez? Orduan, nik uste kontzertuek hartzen dutela igual pisu gehien, eta gazte asko hurbiltzen dira, gazte eta nerabe asko hurbiltzen direla kontzertuetara. Ba, nio nintzateke geratuko igual ekintza konkretu baten, baizik eta, bueno, egun polita pasatzeko eta konpromisua euskararekiko eta ikastorarekiko konpromisua erakusteko aukera ederra dela. Beraz, jendeari, gomendio izango litzateke, ibilbide moduko bat badago, hirugun egongo dira, orduan paseoan, pasatzea leku guztietatik, ze gainera nik uste dut badela jaiaz gozatzeko modurik onena. Gunez gune, ekitaldiz ekitaldi, badaukagu diktikoan eta sare sozialetan agertzen da gure egitaraua, ikustea zer duzun gustoko eta, bueno, kriston eskaintza ederra dago, benetan egun polita pasatzeko, eta joateko dena da irekia, orduan leku batetik bestera ezagutzen ez duenarentzat, pues, egoteko momentu honetan hemen, bestean, eta ezin dugu ahaztu bai janaria edo bazkaltzeko bertan aukera egongo dela, eta, bueno, nolabait egun osoa izateko, bai. Zein kontzertu egongo dira? Nik ez ditut ez da begiratu. Ez ni begiratu ditut umeen ekintzak, nik ekidana, eta egia esan da, kontzertuak ez ditu dela begiratu. Ez azteko, badaukagu lehenengo egunean Belgorri, bertako taldea, EH Zukarra eta Akerbeltz. Akerbeltz lehenengo egunea izango da zea parkean, eta parkean amaiera emango zaio, orduan Akerbeltzek egingo du hor bertan erromeria. Erreforren egongo dira beste bigune, espazio oso zabala da, eta beste bigune egongo dira, eta bertan, pues, badaukagu Ganibet, Nafarroa 1512 eta Batzon, bai? Eta beste egunean, Erreforren beste egunean, bueno, horre kontzerturik ez da egongo, eta hor bestelako ekintza batzuk egongo dira, Zumba, Jogurina Boroba, bai, Patxi eta Kompania, bai, hori da. Hirugarren gunea, Patxi eta Kompania, bai. Pentsatu behar da. Horreguaren gunean... Bai, hori da. Ezin da ikusten izan. Orduan ikusten duzuen oso anitza da bai, beraz, hurbiltzen den ororentzat, nik uste topatuko duela gitarauan, nora jun, eta, bueno, bere zaletasunak eta bere gustua setzeko aukera. Eta bestela, bada aukera ona bai, gauza berriak ezagutzeko eta bueno, disfrutatzeko. Bai. Aipatu duzu amaiera bat egongo dela parkean, baina badago hasiera bat ere. Ekitaldia, zein mezu zabaldu nahi duzu ekitaldia horretan? Bueno, mesua garrantzitsuena bada, bueno, euskararen aldeko apustu argia egiten dugula eta lan egiteko eta konpromiso hartzeko. Euskara eta ez bakarrik euskararen erabileran aldeko apustu hori, ez? Arau euskaraz izena ere adierazten duen bezala. Eta gero gure proiektu orokorrean, ikastolen proiektua bizirik dagoela eta bizirik mantentzeko eta jarraitzeko indarra gogoa eta beharra ikusten dugu gure Euskal Herri honetan. Eta beraz, mesua norabide horretan, hau da, gure ustez ikastolen mugimendu eta ikastolok badugu zer esan eta badugu zer ekarpena egiteko aukera handia gure Euskal Herrian eta gure hezkuntza sisteman. Orduan, bueno, mesua badoa bi norabide horietan, ez? Batetik gure proiektuaren aldeko adierazpena eta aldarria. Eta gero beste aldetik nola ez, ikastolen sorreratik zutabea izan zen, eta zuzen ere arrazoietako bat sortzeko izan zen euskara eta euskarazko hezkuntza eredua eta euskarazko heziketa emateko aukera, hori bizirik mantentzen dela eta horren aldeko apustua egiten dugula, ez? Gaur egun gainera nik uste dut zentzu berezia daukala, bueno, pizkunde edo berpizkunde berri honi begira kokatzen bagara, ez? Birpentsatzeko edo orain arte eta onaino ekarri gaituen bideari begira hausnarketa egin eta hemendik aurrera nora goazen ere, zentzu horretan ikusten dute, bueno, gure ikastolen mugimendua eta gure ikastoletan ematen den hausnarketa eta ematen den gogoeta gune hori garrantzitsua dela, ez? Orduan, bueno, nik esango nuke hasierako ekitaldiko mezu horretan, bueno, hemen gaude, nondik gatoz, ez? Hemen gaude eta aurrera jarraitu nahi dugula, ez? Orduan, hori zabalduko da, bai.
Eta ez da lehenengo aldia, Amurrion Ez, arau mm, euskaraz antolatzen duzuela, bai. zein oroitzapen goretzen dituzu beste edizio batzuei lotuta? Bueno, pues oroitzapena igual tristeena edo izango litzateke aurreko edizioa, ezin ospatu gabe Pandemia. geratu zen aurreko edizioa, ez? Darabagu zen gure leloa. Eta bueno, pues kasu horretan azkenin Mm. pandemia erdian geundela eta bueno, bai, gogoan dut oso bueno, oso modu berezian edizio hori. Eta aurrekoa, mian kilikili, adibidez horre erabili genuen eta horrekin batera zetorren musika eta kanta gogoan dut ere ba oso bueno, arrakastatsu izan zela eta askotan eta asko zabaldu zena sare sozialetan eta gaur egun oraindik gazteen artean. Esan duzu mi angilikili eta ja nire etorri Bai. zait hori burura. Eta bueno, ba, batzuk gazte batzuk edo nerabe batzuk esate dute oraindik herriko jaietan goizaldeko ez dakit zein ordutan hori martxan, osea, jartzen dutenean DJak kanta hori oraindik arrakasta handia daukala eta gazteen artean ba, bueno, pues jendeari gustoko duela. Ordun, nik uste dut hori bebai arrakastatua. Aurreko edizio guztietan ere egindanean Amurrion, hombre, lehenengoa nik orain aldizkari egiteko bebai egon ginen argazkiak bilatzen eta bar, ordun, eta jendeari galdezka, ez? Nolako izan zen lehenengo edizio hori eta edizio hori Arau Euskarasekoa 86an, gainera 40 urte beteko dira Mhm. aurten, Amurrion lehenengo Arau Euskaraz egin zenetik. Eta, bueno, kurioso, ba, nola joan den evoluzionatzen. Arau Euskaraz jaiarez, da beti berdin izan, eta ez da beti, bueno, modu berean, ez da antolatu beti modu berean, ez? Nik lehen aipatu dut, azkenen urtetan nola antolatzen den. Baina lehenengo edizio horretatik, ez? E, gaur egun arte nola aldatu den eta nola evoluzionatu duen, ba, polita ere evoluzio hori. Eta bai hori, aipatu gabe dut utzi nahi, bai bada gauza bat, ez, lehen esan dut Euskara, bagoazela hasierako mezu ekitaldi horretan, aipatzera bata da Euskara, bestea da ikastolen proiektua, eta bestea da auzolana. Nik uste dut aldizkarien ere aipatzen genuen, jai hauek auzolan erraldoi baten adierazpena dira, eta aste honetan ikastola nola gabiltzan eta batzordean, nabilen batzordean, txosnetan, zenba jende mugitzen ari den horren inguran, egun horretan 500 pertsonak, 500 bolondrezti gora parte hartuko dugu jaiaren antolakuntzan, eta nola azkenik puzle eta makinaria guzti hau martxan jartzeko behar den bolondreza, bolondrezko lana da guztia, ba nola martxan jartzen den, orduan hor gurasoak, irakasleak, ikasleak ere, nola gabiltza denok, bueno, pues, gure auzolan eta gure auzolan erraldoi horri, gure ekarpen txiki egiten. Orduan hori ere garrantzitsua da. Nik uste du gaur egun, bueno, pues, bizi garen gizartean, horrelako ekimenak, auzolana suposatzen duen konpromiso, bueno, gure ohiko lanetaz aparte, ordaindu gabeko edo konpromiso Mhm. emozionala eta momentu baten utopia suposatzen digun horrek, ba, bueno, nik uste du garrantzitsua direla. Eta horretarako ere, arau euskaraz bat horretarako ere aukera ematen du. Bakoitza bere konpromiso txiki hori erakusteko, eta guztion artean, honek suposatzen duen auzolan erraldoi hau aurrera eramateko. Mm. Eta azkenengo mezu bat, jendea gonbidatzeko eta jendea animatzeko joaten. Bueno, eguraldi ederra izango dugula, bai, hori oso garrantzitsua da horrelako ekimenetan, dena aire librean izango delako, eta gero gonbidatu egun ederra horretan, ba ondo pasako dutenaren nolabete gogoa edo konpromisoa edo ziurtasuna, ez, trasladatzea. Ba, seguru hurbiltzen baldin badira, ez direla damutuko eta egun ederra pasako dutela Amurrion igandean. Bai, Euskaltzale guztioi bidaltzen diegu ere gonbidapena. Egun horretan aurrekoan, ez dut aipatu, larun Iruñako batean badago manifestazioa. Iruñako konpromiso, Euskaltzaleontzako konpromisoa, ez, Euskaltzaleon martxarekin, hori larun batean eta igandean Amurrion badugu ere Euskaltzaleontzako gonbidapena eta euskararekin konpromisoa ara euskara zen. Beraz,
Bi gonbidapen horiekin amaituko nuke, bai. Ederto, Joseba, mil esker, Bai, tartetxo bat orain antolakuntzan erotuta bai, zaudetela, bai, tartetxo bai, bat bai, ateratzeagatik gurekin bai, egoteko, eta, bueno, oso ondo, igandea, bueno, ez dakit ikusiko, elkar seguru ikusiko dugu, baietz, baina bai, handik Amurriotik ikusiko dugu elkar. oso ondo, primeran, eskerrik Mil asko, esker, Joseba. bai. Bueno, eta orain, apur bat, Amurriotik atera gabe hori bai, udal gaurkotasuna landuko dugu Arantza zurekin. Segundo batzuk, eta berarekin mintzatuko gara. Eta hitz, hemen daukagu Arantzazu Sartzaga da isla, Amurrioko zinegotzia, eta, bueno, hasiko gara atzera begira purtsu bat. Bueno, nik eta hintzen moduz, Ondo. horrek eta presaka sartu zara, Bai, eta, oto, ez? Bai, baina ondo. Aipatu dako, atzera begira jarriko gara, azken asteetan, nahiko bizitza sozial eta kultural bizia izan duzu herrian, eta nonbaitetik astearren, ez gaitezke txakoren egunetik, ez? Zelan balorazioa. Bueno, nik esango nuke oso valorazio positibo eta ona egiten dugula. Esan duzun bezala hori, Amurrioko egutegia begiratuta, ikusten da Amurrio oso herri bizirik dagoen herria dela, eta asteburu hauek izaten ari dira nahiko potente. Eta txakolin egunari begiratuz, gure valorazioa ikaragarria da. Aurten ospatu dugun edizioa, 27. edizioa izan da, orduan horrek argi uzten du, oso kontsolidatuta dagoen jaia dela gure herrian, eta gure herrian ez da bakarrik gure herrirako edo, baizik eta zonaldean oso erroldatuta dagoen jaia dela esango nuke. Egia da, nik uste urte berria hasten den bezain pronto, ja egutegian markatzen dugun eguna dela, guretzako oso garrantzitsua eta ospatzeko eguna dela, eta holan hartzen dugu gu ere instituzio moduan. Oso polita da ikustea zenolako giroa sortzen den egun horretan herrian, zenbat jende animatzen den, zenbat, aurten ere ikusi dugu zenbat jende ibili den txakolina probatzen, dastatzen, ikusi dugu ere gure bodegi, beherriketarako ere tartea utzi dutela eta edari berriak edo probatzen eta eskaintzen hasi direla, eta hori ere txalotzekoa da, ez? Ez dira konformatzen eta beti produktu berriekin edo nobedadeekin datoz txakolin egunera, eta hori eskertzekoa da. Arratsaldeko giroa ere apartekoa izan zen, egia da eguraldia lagungarria izan genula, eta gu oso posi gaude, Amurrio txakoline kapitala bihurtu dela esan dezakegu, eta ildo horretan lanean jarraituko dugu. Eta gero, beste hitzordu garrantzitsu bat izan da Aiara Fest, ez dakit zebolare egin duzun, eta ez dakit 3. edizio baten aukera ere ikusten duzuen. Bai, justo maiatzeko azken asteburuan ospatu genuen Amurrion Aiara Fest, 2. edizioa izan da kasu honetan, eta valorazioa ere oso positiboa da. Ikusten dugu, oso festival polita sortu dela, Amurrion eta Aiaraldean, pisu hartzen doan festivala dela, oso posi gaude ere, zenolako festival eredua sortu den ikusita, ez? Ez da makrofestival bat, eredu horietatik urrun gelditzen gara, eta hori posten gaitu, herriko festival moduan ikusten dugu, eta guretzako
oso positiboa da, ikusten dugulako egiten den eskaintza kulturala pisu handia duela, euskal taldeak ikusteko aukera izateaz gain, bueno, talde ezberdinak eta musika estilo ezberdinak entzuteko eta gozatzeko aukera eskaintzen du. Eta, bueno, hori posteko ikusten dugu. Esan duzun bezala orain balorazioan gabiltza, arduradunekin bilerak egiten, pizkate ikuspuntu ezberdinetatik balorazioa egin ahal izateko. Eta, bueno, 3. edizioaren aukera hor dago, mahai gainean, baina, bueno, lehenengo balorazioa ona eta sakona egin behar da, eta horren ostean, ikusiko da 3. edizioa luzatzen den edo ez, baina, bueno, espero dugu holan izatea. Eta jara festaren 2. edizio izan da, eta Bermutekearen lehenengo edizioa. Bermutekea, gainera uste dut, eredu berria, ekarri duela herrira, ez dela txakolin jaiarekin alderatuta ezberdina dela, badagoela ere lehiaketa bat, beste lehiaketa mota bat, ez dakit nola ikusi duzuen lehen edizio. Zuk esan duzun moduan, hori lehenengo edizioa da, orduan, bueno, txakolin egun batekin konparatzea ikuste nahiko urrun daudela momentuz, batek bere 27. edizioa ospatu delako, eta Bermuteke kasuan lehenengoa izan delako, ez? Gu bai udala moduan, bai ikusten dugula oso proiektu polita dela, eta gustatuko litzaiguke zergatik ez, hemendik urte batzuetara, ez dakizen batgarren promozio edizioari buruz hitz egiten egotea, eta herrian pisu hartu duen jaia bati buruz hitz egitea, ez? Aurrekoan aurkezpen pizkate egin genuen hemen, eta hitz egiten genuen zelan, Bermute Amurrioko altortxo bat badela, eta merezi duen garrantzia eman behar diogula. Azkenean, euskal marka ezberdinak ikusten ditugu beste toki batzuetan, baina argi izan behar dugu hoiek ez direla hemen ekoizten, kanpotik ekoizten diren produktuak direla, eta hemen Euskadin ekoizten den produktu bakarra, Bermut bakarra Amurrion sortzen dela, gure bi bodegekin, eta hoiei, haiek egindako lana goraipatu behar diegula, eta Bermuteke horren harira sortu zen. Balorazioa nahiko ona da, lehenengo edizioa izateko, gainera egun horretan, eguraldi ona izan genuen, baina bero gehiegi. Agian, potente izan zen, enbarantzan sortu zen, ospatu egin zen, eta, eguzkitik babesteko karpak eta jarri genituen, baina egia da, sargoria nabarmena zela, baina lata guztiz ere, jende nahiko hurbildu zen, deskubritzeko zer eskaintzen zuen lehenengo edizio honek, eta nik uste dut erantzuna nahiko positiboa izan dela. Orduan, lanean jarraituko dugu, ea 2. edizio bat ospatu aldugun, eta hemendik urte batzuetara mantentzen den jaia den. Eta gero, utziko dugu apur bat jaia, eta beste jai batzuetan sartuko gara. Aurten aurrekontuak onartu dituzu egia da, nik ez dakit zerbait nabarmentuko zenuken plangintza horretan. Hori maiatzako osoko bilkuran onartu genituen gure aurrekontuak. Kasu honetan 24 milioiko aurrekontuak onartu ditugu, eta nik uste aurrekontu hauen helburua argi dela zein den, ez? Biztanleriaren, gure herritarren bizi kalitatea hobetzen jarraitzea du helburu, eta horretan, edo zentzu horretan, 3 ardatz nagusi bereizten ditugu. Askotan hemen komentatu ditugu, hori, etxebizitzaren gaia oso kezkagarria dela, edo enpleguarena. Orduan, 3 ardatz horietan zentratu gara, edo oinarri moduan hartu ditugu, etxebizitza, enplegu sustapena eta sustapen ekonomikoa eta enplegua, eta zelan ez, gizarte babesa, ez? Eta zentzu horretan hori ikusten da zenolako konpromisoa adierazten duen udal honek, adibidez, etxebizitzaren kasuan 2 milioi eta erdiko partida bat bideratuko da etxebizitzan, aurrera pausoak emateko, eta benetan kezkagarria den problematika honi pizkate irtenbide bat edo konponbideren bat bilatu nahian. Sustapen ekonomikoa eta enpleguaren kasuan 900.000ko partida bideratuko da, eta, gizarte babesari buruz hitz egiten dugunean, familia edo gazteek beharrak dituztenean, horre 400.000 euroko partida ere gorde egin da, laguntzen jarraitu ahal izateko, eta nik uste zenbakiek argi adierazten dutela gure konpromisoa zein den, eta zein hildoan jarraituko dugu lanean.
Amurriori buruz hitz egiten dugunean ere, elkartek egiten duten ekarpena eta lana ezinbestekoa da, gure herriaren identitate zeinua da, eta horri ere jarraipena eman nahi diogu, eta aurrekontu honek adierazten du nolako garrantzia duen guretzako, eta 800.000 partida ere haientzako bideratuta dago. Eta nik uste hori, zenbakiek argi adierazten dutela zeintzuk diren gure konpromisoak, eta zen nolako garrantzia ematen diogun gure udaletik bideratzen diren zerbitzuak kalitatezkoak izatea eta mantentze aldera, ez? Lan egiten dugula. Eta EH Bildu, oposizioa alegiak, nolabaiteko desadostasuna adierazi du gastuen eta diru sarreren arteko 2 milioi euroko defizita dagoelako, eta, oposizioaren ustez hori ez da jasangarria. Zein da zuen erantzun edo zuen hausnarketa horren inguruan? Egia esan da, aurrekontuei begira, orain mahai gainean dugun gaia dela, bai, onartu behar dugula pixka eta harrituta gaudela EH Bilduren jarrerarekin. Ikusi dugulako, aurrekontuen garapen prozesu luze honetan, haiek egindako ekarpenak zero izan direla, ez? Ez dute proposamenik izan, ez dute proposamenik egin, eta horrek adierazten du, ez dakit, nolabaiteko ardura falta edo proiektu baten falta, ez? Zer den, benetan, hori, gure buruari galdetzen diogu, zer da EH Bilduk Amurrioko herritarrei eskaintzen dien aukera edo, guk ulertzen dugu, zenbait puntuetan, igual desadostasuna egon daitekela, ikuspuntu ezberdinak izan alditugula, baina proposamenen bat jasotzea ere espero genuen, ez? Proiekturen bat. Eta ez da holan izan, haien proposamena, esan dudan bezala, zero izan da, ez dute bat ere ez egin. Eta mahai gainean jarri duten argudio bakarra hori izan da, segurtasun falta, ez dela seriotasunez jokatu aurrekontuarekin, eta txostenek kontrakoa adierazten dute, apirilean onartu genituen ere, eta bertako txostenek argi adierazten dute, egoera ekonomikoa ona dela, seriotasunez ari garela lanean, diru kontuekin, eta orduan ez dugu ikusten benetan argudio horrek indarra duenik. Esan dudan moduan, apirileko txosten horiek adierazten zuten 5 milioiko remanentea badugula udaletxean, eta orain aurkeztutako aurrekontuek adierazten dute oso orekatuta daudela. Gastu aldetik, eta ez dagoela inolako zorrarik, edo orduan ez dugu ulertzen argudio hori. Egia da, onartu behar dugu, gastuen aldea gero eta pisu gehiago hartzen duela. Denok etxean ikusten dugu, ez? Argia igotzen dela, ura, eta gastu horiek guk ere sufritzen ditugu udaletxean. Eta nola ez, urtez urte, handitzen doan karpeta da, aurrekontuen erdia adibidez, soldatei bediratuta dago ere, eta urtez urte handitzen doa. Orduan, horren aurrean, gu zentzuz jokatu dugu, seriotasunez, diru publikoaz ari gara, herritarren diruari buruz ari gara, eta, estabilitate plana bat martxan jarri genuen, horren arira, neurri ezberdinak mahai gainean jarri dira, batez ere, oreka hori etorkizunean mantentze aldera, eta diru publikoa zentzuz eta ganoraz kudeatzeko eta kudeatzen dela ziurtatzeko, ez? Orduan ez dugu lertzen haien jarrera, egia esan da. Eta gero badaukagu beste kontu bat, dela, Burubio elkarteak ateak itxi ditu, hor arrazoietako bat izan da, larrialdi irteera falta, ez, udalak txosten teknikoa nolabait idatzi zuen horri buruz, eta horregatik hain zuzen eten behar izan ziren kontzertuak, uneren batean udalak planteatu zituen alternatibak, edo ekidezina zen amaiera hau. Bai, hori, zuk esan duzu bezala, Burubio eraikinari dagokionez, aspaldi hasi ziren segurtasun arazoak, eta kontzertuak eskaintzeko aukera adibidez, aspaldi ja hitz egin zen, eta orain erabat hitz egin da, entzeguak egiteko eta aukera, ez? Arazoa, segurtasun arazo bat izan zen, Arabako Zultzaiek ere etorri ziren, eta larrialdeko irteerari buruzko arazo bati buruz ari gara barkatu.
badauka edo bazuen larrialde irteerako bakarra aurreko partean eta horrek ez zuen oztoporik ez eta ondo zegoen, baina bigarren bat beharrezkoa zen. Eta udaletxetik aztertzen egon ginen, aukera ezberdinak bilatzen. Aukera posible bakarra atzeko partean beste irteera bat eraikitzea zen. Baina hor badago beste arazo bat, claro, atzeko partean ireki alzen tokian 7 metroko altuera bat zuen. Orduan, naiz eta hor irteera bat eraiki, eskailerak eraiki behar ziren, altuera hori ekiditzeko, eta hor ere segurtasuna esen bermatzen. Orduan, suhiltzaileek etorri zirenean, eta aukera hori planteatu zenean, argi adierazi zuten, ez zela posible izango hori irtenbide moduan erabiltzea, eskailerek ere, berriro ere, enbudo lana egiten dutelako. Orduan aukera ezberdinak aztertu izan ziren, baina ezinezkoa zela ikusi zen, horregatik haiekin elkarlanean jarraitu dugu, hitz egiten, baina plazaratu zitzaien ezinezkoa zela eraikin horri beste irteera bat bilatzea. Eta, Burubio behin intzita, Amurrioko musikazale elkartea osatu da, eta besteak beste, aldarrikatu duten izan da zuzenekoetarako eta entzegu lokaletarako tokiak behar dira, ez dakite eurekin harremenetan zaudeten, edo zuekin jarri diren harremenetan. Bai, Burubioko eraikina itzi ondoren, edo, prozesu hori garatu zen bitartean, haiekin bileretan jarraitu genuen, eta hortik dator sortu den elkarte berri hau, ez? Eta guretzako benetan posgarria dela ikustea zenolako elkartea sortzen ari den, musikari ezberdinak elkartu egin dira, eta haiekin bilera ezberdinak izan ditugu, alde batetik haien beharrak eta entzuteko, eta beste alde batetik haien eskaerei konponbide bat bilatu nahian gabiltza, ez? Eta zentzu horretan begiratu edo aztertzen ari dituzte eraikin ezberdinak edo leku ezberdinak, horrelako eskaintza kulturalak egin ahal izateko. Alde batetik kontzertuak edo zuzenekoak egin ahal izateko leku bat bilatzen gabiltza, eta beste alde batetik entzeguak egin ahal izateko beste leku bat. Orduan haiekin harremanetan gaude, eta hori momentuan giroa nahiko ona dela, elkarlanean aritzen gara, eta laster leku finko bat dugula esan aldugun. Eta amaitzeko, uda daukagu bate joka, Aiaraldeko Euskargintza Kontseiluak antolatzen du, pasen urtean uste dut iaz ere egin zuela, gora Aiaraldeko Jai Euskaldunak, Amurriko udalak badauka asmorik parte hartzeko kanpaina ekimen honetan? Begira, justo mai gainean izan dugun gai bat da. Orain dela nik esango nuke 2 urte bilera bat egin zuten, udal ezberdinekin proiektua aurkezteko, gu bertan egon ginen. Egia da, azalpena entzun genuenean interesgarria iruditu zitzaigula, eta azkenean gure herriko balorazioa egiten ibili ginen, eta momentuan ez ginen sartu. Orain dela hilabete bat esango nuke, berriro Euskalgintza Kontseiluko arduradunekin elkartu izan ginen udaletxean, eta proiektu hori buruz berriro hitz egiten egon ginen. Eta ondoren, gure arteko balorazioa edo irakurketa egin ondoren, aurten kanpoan gelditzea ere erabaki dugu. Gure udalak euskararekiko duen konpromisoa oso sendoa da eta oso adierazgarria, eta gure egunerokotasunak hori adierazten du. Proiektu honetatik at gelditzea ez du kontrakoa esan nahi, baina bai guk uste dugula garrantzitsua dela bakoitzak bere herriko irakurketa egitea. Eta Amurrioren kasuan, aurretik Josebarekin ikusi duzun bezala, edo beste eragilekin elkarrizketak egiten dituzuenean ikustiko duzuen bezala, Amurrioko agendan elkartek egiten dituzten ekintzak eta proposamenak edo proiektuak ezinbestekoak dira, ez? Gure herriaren identitatearen parte bat dira, eta guretzako hori zaintzea ezinbestekoa da. Eta zentzu horretan, ikusten dugu proiektu hau, adibidez, semaforoaren txertaketarekin, eta ez dugula guztiz bat egiten.
oraindik ez da argitaratu, baina Amurrioko jaietako programa hartzen baldin badugu eta aztertzen hasiz gero ikusiko duzue zelan egunean zehar edo egitarauan agertzen diren hainbat ekintzak elkarte ezberdinek sortutakoak edo antolatutakoak direla. Eta guk uste dugu, nolabait etiketa hori programan jartzea haiek sama moduan uler dezakete, ez? Badaude elkarte batzuk urtean zehar izugarrizko lana egiten dutela, izugarrizko ekarpena egiten diotela gure herriari, eta, jaietan gozatzeaz gain, lanean aritzen direnak, besteek ondo pasatzeko ekintzak antolatzen dituzten elkarteak dira, eta guk uste dugu haien lana zaindu behar dugula. Eta zentzu horretan, batzuetan ezinezkoa dute, edo ez daukate tresnarik euskaraz eskaini ahal izateko, edo eskaintzen duten neurrian, eta egiten duten esfortzua eta gero, etiketa batekin klasifikatzea, ez, azkenean kolorekin badakigu zein den asmoa eta ulertzen dugu, baina azkenean hor kolorea gelditzen da, ez? Eta koloreekin begin eta berriro haiek ikustea, nolabait etiketa hori jasotzen dutela, nik uste hor ikusten dugu euskararekiko ez dakit, hurbiltzeko joera sortu beharrean, kontrakoa sortzen dugula antolatzen dutenen engan pentsatuz, ez? Eta horregatik erabaki dugu momentuz bertan ez egotea. Horrek ez du esan nahi jaietan gure euskararekiko konpromisoa desagertzen denik, ez? Gure eskuetan dagoena euskaraz indartzen jarraituko dugu, guk uste dugu jaietan ere euskaraz gozatzeko aukera dagoela, horrela adierazi dugu hainbat urteetan gure programarekin, eta horrela jarraituko dugu euskal kulturaren alde lan egiten eta eskaintza gero eta handiago eskaintzen, eta guk uste dugu gure elkartek zaindu behar ditugula eta haiek egiten duten lana eskertzea, ez? Eta ez dugu ikusten guztiz bateragarria proiektu formato horrekin. Ederto, igande honetan suposatzen dut araba euskara zen ere topatuko zitugula. Bai. Bitartean mil esker ona etortzeagatik, zu ere gontzara korrik presaka ona etortzen, ordan mil esker tartetxo hori ateratzeagatik. Eta, ikuslei goratzen digu, bai araba euskara zen, zein eskualdean egongo diren beste ekintzen berri izateko, aialdea.eus webunea duzuela, agenda zehazki, aisialdia antolatzeko, horrela nahi baduzue, eta hemen egongo garela hurrengo ostegunean, bitartean ondo izan, eta ondo pasa.